Zer berri dugu, Platz? Katalunia eta Espainiaren arteko tirabiren arira, hauxe esan zuen Rajoyk aurreko astean. Ez dut kromo trukerik egingo Kataluniarekin. Ez zuen euskeraz esan. Artur Masek erantzun dio Katalunian jokoan ez dagoela kromoen trukea. Beste egoera bat baizik. Honek ere ez zion euskeraz esan. Egoera hau sakon aztertzeko, egoerak argitzen eta argi azaltzen benetan trebea den gizon bat dugu gurekin. Berria egunkariaren zuzendari jauna, Martxelo Otamendi! Gauan, Martxelo! Zer modu zara? Ondo? Martxelo? Bueno. Verifikatzea etorri aldia. Oso ongi, Martxelo. Azkenean, kromo aldaketan geratuko alda Katalunia eta Espainiaren arteko hainbat urteko gatazka politikoa? Nik uste aspaldi jakina da, Aieteko Kongresuan eta Kofi Berti eta Rufi esan da, nik uste berri askola da. Eta gero bestetik nik uste Eskoziako gaztazati bat. Barkatu, Martxelo. Eta Xabier. Ni paradoxek berri. Bai. Ez, iruditu zait zehozer eskutun ulertzea. Igual tontokari bat esaten nahi naiz, bale? Panini esan dezu? Panini esan du? Ari eiz, gako politikoak ulertzen pixkanaka. Hauen garaia? Plazara ez dut esan, baina, bete Panini kromoako beren adia. Eta gero, verifikazioak eta esatu duten bezala, uste gaztazati bat Eskozian eta hor Aieteko Kongresuan argi eratutzen ez da. Beraz, kromo kontuetan aditua zarenez, erabilpena eta nola elkar trukatzen diren ere azalduko diguzu, ez da, Martxelo? Erraxoi eta zearen Artur Masen artean egondan. Arraxoi. Bai, beizperi, Korman eta Paniniak eta nik uste estetik ere argi daula, trajektoria honetan ikusita verifikatzailean asuntoa eta Sudafrikan eta gero Nelson Mandela. Orduan argi dauna da, Audientzia Nazionalak eta gero bestetik Aieteko Kongresuan ez da. Bai, bezue... Akaso erantzun du, baina nola egiten da politikan kromo elkartruke bat? Bai, elkartruke hantxe bertan. Horretan aritu, motel. Bale. Gauza bat azaldu eta bere gauza bera galdetzen dit. Gazte jendea da, ez da, ez nintzen alako... Panini asmatuta animatu ina, zeneak esatea. Horregatik gaztazati bat ez, hemen dazkate kromoak. Ekarri egin dituzu. Hemen txoixo bokela dut eta praten. Zer, Euskara batalde? Ez, batzen eta duty free, eta hartu kromo batzuk, eta txoixo bokela. Koño, a ver. Eta hemen dazka kromo aldaketa. A ver. Hemen diatakau. Monster High. Hor batzuk Paninirenak ageri dira. Bai, Panini. Beste batzuk Monster High, beste batzuk NBA-koak ere, bai? NBA, Leon Brain, Larry Bird. Larry Bird. Michael Johnson. Egan egiten zuen art. Mitikoak, hau ezien. Parix. Hau ezien mitikoak. Ligako kromoak. Bai, noitu ez dizu. Hartu zutzako ere. Ireki egin behar dugu. Eta turkera. Ziztada bat. Ea zein tokatzen zizkigun. Ziztada bat, eman nahi aldi gozu. Rafinha. Agirretxe. Norbaitek da uste bere Puyol? Ez. Bat, ezaguna bintza tokatu zai. Bueno, baina... Ansotegi. Ez, baina, bateko zuen nahi nuk kampeonatak etxemakin eta... Martxelo, nahi bazu Kataluniakin lotura daukezunez, espainoleko... Agirre. El Basko Agirre? Bai, el Basko Bartzelonakoa. Ase, gaina zut sozio nou kanpekoa zea? Bai, batzutan el punto eta kanal nou eta eta gero abio eta palkoan bai. Bueno, baina gaina polemika dau, umeak eta ezin dira sartu, Camp Nouen zer irutzen zuen? Bai, honitzen Iniesta, eta Puyolekin da, hori verifikatzen eta itzeiten ari eta gero zintzen Aieten erabakitakoa, ez da. Bia hori hor dago eta hori guzti dute Kataluniara gitzakateak eta sensibilizazio kampaina eta ziztada berriarekin. Ozen hau esan daiteke, baina argiako ez. Martxelo Otamendi, eskerrik asko gaur berriz ere gurekin izateagatik. Pasa Gabon. Rafinha aldatuko. Rafinha ikusten eta kanal asko eta ikusten eta kromo hauek nahi bezuela da kamera artean eta Iniesta Puyola zetze baian ebixatu. Vale. Oso ondo. Venga. Izan ongi, Martxelo, aio! Gauzak argi.